Juanito Gallastegiren izena ere kanta batean esateko modukoa, hain zuzen ere, zer horri ere Juanito Arratsaldeon. Arratsaldeon. Durangon bombardaketaren biktima izan zenilako, ikusi egin zenuelako, nola gertatzen zen, nola zetozen abioiak. Bai, nire bizitzako lehenengo oroipena hoxe dut. Hori ero beste Lorrixon beukineban beste jasoera bat ez da, umien nintzen, da itxurio, eragin handizeukio jasoera bi horrek, nigan. Zoinonik 3 urte neukaz. 3 urte zen euskan. 4 urrien, ez da, baina... 3 urte zen euskan, Durangon bizi zinen... Durangon bizi nintzen, baina Lorrixon, Lorrixoko esan ama, eta ama nien egoten nintzen zarritzen. Da, ez da ipaz zein dan lehenengo, ero bombardaketa, Durangoko bombardaketa, ero Lorrixon beste jasoera bat, gure gozo esan gotu zein da. Konta iguzu. Bueno, han nire amamen kalien bertan, umiek engozen jolasten, eta holakon baten agertu ziren gudari mordo bat, euren lepuen mantak eta izkiluek eta danak, ez da. Eta zer jo izan, hori, mendixoi, elgeta ondora, ez da. Eta jo izan, mataderora, jo izan. Ize seguru izan, gehienak hilengo ziela, ez da. Eta eusko gudariak kantetan jo izan. Baina beste letra batekin. Gerora jakin jot, nik ez dut asmau letra hori, da ontsi urte gitzi dira, nire sasoiko bategaz, berbetan, neupe badakitz hori letri hori. Hori zein dan. Esan, kantatu iguzu. Eusko gudariak, ez da hori. Ez dirala pasauko intxortamenditik, eusko gudari danok aldein arte bertatik. Baina hori ez dut asmau eta inuk ezek isen. Baina jakio gero beste batepe, zure adineko beste... Umiek itxuri elasterik ez den da bergeuzak, ez da, eta han gudari zitzen entzunda. Hori kantetan joi esan, Andra guztien negar baten, ez da, eta ez da hori da lehenengo horrepena, edo Durangoko bombardaketa. Durangoko bombardaketa ondo gogoratzen naz. Zu Durangoko kale barria bai. Ize kale izarrena, baina kale barria bai. Baina kale barria. Eta goizean izan zen... Bai, goizean, haintxea lanean eguan, Mendizabalenean, eta ni amarekin, amagaz nengoen, txian, eta holakon baten ez da ipanik, etaraten ziren nire ez da izarzan, adarra jote ben, baina adar jote ez ostantzeko adar jotea, beste adar jote bazana, ez. Daineketan bisok, kale barritxik bera, Antramarirutz, gero Jesu itxean ondotik, trenbidie pasau, eta han egoen fabrika bat egoen, atxikorria fabrika bat moitio, eta gogoratzen naz, nire amapa ezi, haineketan da gudari bat eguenan, lepuen hartu ninduen, eta han boten ninduen, atien sartu genien, ez da? Eta han zorro batzuk egozen, eta beste emakume mordo bat, euren umiekin, eta kanpo kaldien, egozen neska gazte batzuk, euren artien nire iseko bape bai, eta hasi ziren esaten papeles, klaro, abioiek ez da, eta papeles, klaro, itxuri batetik bestera jo izan, bombagoin zuzen egu jausten dire itxuria, baina orduen papelen antzera, ez da, klaro, papeles esan da batera, zer ezien zan da, horreaz ondo gogoratzen naz, dana zarati ez, borrunda da ikaragarri bat, eta nik ikusten dituen goiko, sabaiko ol handizeak jausten. Andra Mari Elizako zu zeunden etxekoak? Bai, fabrika horretakoak. Da nik, ikusten zen jausten, dana zen hautzez, danak zarataka baten, negar baten, eta nik usten eban, handik gerora be,
bombak zirala, zabaitxe jausten ziran olak. Hori usten eman, ez esate ben, bombak, eta niga ikusten eman jausten, hori ondo gogoratzen ez horrekin, bai. Alanda be, ume baten begietatik, ez da? Zelan ikusten dien geuzek, esan zune, antrak negarrez, gudarizek pasaten, hori ume batek zelan irudikatzen dagoen, da batez be, bomban momentu hori, ume batek ez dakit beldurra badakon. Gure amumakin da, berbe eginda, eureko 20 urtegaz edo bizi daude, esaten zuten, ez, ikararik ez. Nik ez eneban bilurrik eukin. Hori bai, itxuri eragin eioskun lehenko, elorrexokuek, hainbeste antrak negarrez. Zerbait bazala, da hemen bardin, baina nobera, ez. Atxikoria fabrikan utziko zaitugu, ze Jon Irazabali ez diogu arratsaldeon esan, arratsaldeon Jon Irazabal, ongi etorri, zuk sakondu eta aztertu egin dezu Durangon martxoaren 31ean, 1937 urteko martxoaren 31ean gertatutako bombardaketa ura, eta bombak aipatu dizkigu Juanitok zenbat bomba jausi ziren. Ze ordutan izan zen lehenengo bombak eta ze ordutan arratsaldeko bigarrena, ze jausi izan? Bueno, militarretatik lortu niko datuek, edo oso militarrak oso nadiz kontabilidade eruten, zer gastatzen da beti apuntatzen egin. Kalkuetan, 14.000 eta piko kilo, 14 bat tonelada, izan zila Durangon egun hortan eta horrengo egunetan botaniko bombak. Gaur egun askotan, urte batzuk ikusten genduen atenta bat edo, kilordi bat zerritxe bat eta ikusizkiro, eta 14.000 ikusizkiro, pentsatzeko da zela gelditu zen Durango hori. Ze gertatu zen, martzuen 31ean, goizeko Kobaz, Andramariko Eli izan barruen lurpeatak gelditu zen Monagilo que muduen entre la primera y la segunda campaña de la consagración. Berari Monagilo harrapotan, behatzeri leure zeo inguruen, izan zen bombardaketa. Bombardaketa hori, urtetan beti, aipatu da alemanak egindako bezala. Gorkitutako dokumentazioan argi eta garbi ikusi da italianok izan zirela. Baina hemen esan beharra dago, alemanak ez da bina hainbeste erratute zilagon, ze plangintza guztietana alemana zan, eta italianok garai hartan Guadalajarako jipoie jasondoren berriz antolatzen egon ziren euren tropak eta euren ejerzitue, eta gehiago ibiltze ziren Alemaniak agindutako ekintzak egiten. Azkenean, Italiako aviazioen legionaria momentu hartan Alemanen unidade bat, beste unidade bezala funtzionatzen ban. Gilegu itxotan, bombardaketa bat ebien, oso laburre, jente giaia konturatzeko enporei bezaban aukiko, testigantza bat hor gutun batena, eta dino mintxu bitxerdi, hiru mintxu ere zara heldu bombardeoko momentu hori. Gurutzeaga nazi, lehenengo bomba jauzi ziren gurutzeako ermeitaren aurrien. Nundi zetozen abioiak Elorriotik? Zaldibar ingurutik. Euskia Lepoz dekoien, referentziatzat Andramariko kanpantorrea, orduen, senti hortan, gurutzako kale guzti hartu bin zuzen, Andramariko Eliza, Elizpieta guzti, eta Eskurdirantza. Hori zen Durangoko goizeko lehenengo. Ordutxu baten nik galdetu nahi zut, ikusten gabiltzelakon Durangoko irudizek, Durango herri garrantzitsu esan momentu horretan. Zergaitik Durango? Zergaitik Otxandio aurretik? Zergaitik gero Gernika? Horbeti diskutio da Durango zer dara eta bombardeo zan. Lehenko eta bain, eurek ezabire zara bombardeo, gorrezak errebila, betiko bezala. Eta zigaitik eta Durango interes militarrek aukioan ala ez. Bai, Durango aukioan interes militarra, zegoen kuartel batzuk, utzitute, segudarizek frentin zegoen, zegoen hainbat lantegi bombak eta itxebinak, baina ez egin bombardeatu ez lantegiek, ez horrek tokizak. Baizik eta bombardeatu bien Alder Zaharra eta Población Zibile. Orduan zergatik Durango, hor gauzabi aurkitzen dira. Alderdi batetik, 1936ko, martzun 31an, Hilderrek proposamen bat aurkeztu ban Inglaterrako gobernuri eta Frantzeko gobernuri mugatzen gerrie. Gerrie mugatzie, akordio bat itxe, gerrie urten eskero mugatzie, frentetik, onizemeste kilometrora, bomba incendiariz horik ez erabiltzie,
ez erabiltze gaz toxiko horik eta bar. Eta hori, aurkeztu zen, 1926ko martzun 31. Bai. Jelderak esan horren asmorik, respetatzeko asmorik ez kristorik. Beti gertatu zen muden beren proposamen guztiekin. Eta Frantziak eta Inglaterrak ez duzen kasurik egin. Kasualidadie, baina kasualidadie da proposamen hori aurkeztu eta handik urte betera, justo, Durango bombardeo bien, eta bombardeo bien, neurri handi baten erabiltze beren garaian moatu guzeban ekintzak. Poblazio zibila eta gero Gernikan bomba zendiaizok eta bar. Eta beste alderdi batetik, dau dokumento bat, orain dela 3 urte Angel Binazen eta beren laguntzaile batzuk eta aurkitu da bina Alemanian, Richthofen, Legion Kondorreko buru egiten dauenak, 36ko maiatzen egiten du informe sekreto bat, eta bertan dino, eta analizatzen du Eibar, Durango eta Gernikako bombardioak. Ze bomba erabili den, ze efektuen jaben, zelan apurtzen daben, zelan estaban apurtzen derrizek, eta beti dino, unas ciudades muy parecidas a las del norte de Europa. Claro, argi eta garbi, dokumentu hortan, eta Binazek eta inbat ikarra egoin jazten da, dabiz, Durango eta Durango moko errezen ekoin estruktura, Poloniako errezen antza aurkitzen dabe, etxiek, urresuok etxiek eta alturan eta bar, eta hori dabiz, Durangon, Gernikan, Ibarren probatzen, gero Polonian eta Bigarren Gerra Mundialen erabiliben teknikak. Orduan, askotan esan da nien, Entzaieten, dabiz. Bai, entzaieten, dabiz, hori argi eta garbi, Durangon, Mendizabalen lantegia eta Mendizabalen lantegien albuen urtitan eta urtitan dau, Montoko Subize, izurtako Montoko Subize, hori oinarrizko zan. Hori Subize apurtu ezkero, frenterako laguntza, orduetan atzeratuko zan. Subiondoko lantegizen, bombak ite bien. Han bomba bera esan jaio, o jauzi. Han esan jauzi, ez ebez. Eta orduen, argi eta garbi ikusten da, zer junzien poblazio zibile, eta ez alderdi batetik baita ere, pentsatzen bien poblazio zibile bilurtute eta frenti utziko bala eta frenti jauziko zala. Eta orduen, denpora gutxitzen, rendinoko zala Euskal Herriko, Eusko Jorrentza rendinoko zala. Horein bat bider zaiatu dira militarrak egiten, Dresden eta hainbat Bigarren Gerra Mundialen, eta zoritxarrez bakarrik gertatu zen, Hiroshima eta Nagasakiko bombardeo nostien. Japona errendio zala oso ordu gutxitara. Hor, azkenean Durango aukiban zoritxarrez egon behar esan tokian. Hor, osotan esan moduen, en el sitio menos indicado, a la hora menos indicada, gozan Durango.